Egun berezi hautatu dut sarrera ikasgai honetarako bai, San Juan eguna. Udako solstizioa. Ona barnera, gaiztoa kanpora bota dugu, eta usarioi jarraikiz, goizeko intzetan oina guztirik, eta etxeko atarian lizarra jarrita heldu gara ekitale honetara. Adiskiden elkarteko egoitza nagusi honetara. 19. mendeko gatazka politikoa zirela eta ia desagertu egin zen adiskiden elkartea. Labur esateko, 20. mendeko 40ko hamarkadan 1943an suspertu zen berriro. Eta San Juan bezperan hartu zen elkarteko jarduna berrezartzeko lehen neurria. Susperraldi horrekin batera eta gerraoste gordinean sortu zen Donostian 1948an Egan literatura aldizkaria. Orduan elebiduna eta gazte jendeari begira jaio zen gazteriaren kezka literarioak biltzeko. Adiskiden elkarteari oro har sortzaio, Euskal Hiztegiaren egitasmo hartatik ia 200 urtera sortu zuen Egan egitasmonen iraupena. Eta honek euskararekin duen konpromisoa. Baina era berean aitortu behar dut, aldizkariaren ardura eraman duten gure aitzindarien zordun garela. 5 urte hauetan egindako urratsek eman dute bere emaitza. Eta orain arte landutako bide akademikoari eutsi nahi dugu. Adiskideen babesean eta taldeko kideen lan eskergarekin. Zue gabe ez baitzuen Eganek hegaldi berri hau egingo. Eta aurrera begirare, adiskideen talde izaerari helduz, ondoan nahi zaituztet. Lanean jarrai dezagun, jakitegoak zabaltzen. Ebakezkero ez baitu Egan egingo. Eta guk letra ederrak literatura maite dugu. Mila esker Egankideok, eskerrik asko denoi.